Neri dagokita orkestea zein den gure proposamena eta ze arrazoik bultzatu gaituen honetara. Hasteko, ba, ukaezina da arazoa ja aspalditik existatuta dagoela eta ikamika ugari sortu direla alde batetik zein bestetik. Gu dakigula demokrazia ezarri zenetik Zumarragako herrian inungo gairik ez du sortu horrelako eztabaidarik eta horrelako herri ekimenik. Beraz, horrek zerbait adierazi nahi du. Honekin, pixka bat momentu enten dagoen haustura hori gainditu nahian, ba, eskatu nahi diogu udal gobernuari eta buru den Mikel Serran hori, ba, alegin bereziak egin dezala, edo, deno, gure aldetik pixka bat ipiniz, ba, elkartzen gaituen puntuetan indar handiagoa ipiniz, eta banatzen gaituzten horiek pixka bat alboratuz. Ze bestela, ba, ikusten dugu pixka bat guztion gain ja nekeare sortu dala, eta horrez gain, ba, momentu honetan, iruditzen zaigu, plataformaren ustez, duela urte bete edo urte eta erdi biziren duen egoera gaurkoarekin alderatuta ez daukala zer ikusirik eta iruditzen zaigu gaia berraztertzeko modua dela. Edozein egitasmo, edozein proiektu aurrera eraman aurretik denok ukitu ditugu adierazle batzuk. Eta adierazle horiek erakutsi behar digutea proiektu edo egitasmo hori gero ba, arrakastatxua izango den edo ez. Eta momentu honetan, gure ustez, dauzkagun adierazle guztik, behintzat ez dira positiboak, oso panorama iluna daukagu, eta hori izan da, neurri handi batean, gure arrazoia gaur zuen aurrean azaltzeko. Ja, pixka bat, gaiak gainezka egiten du, ikamika hauek, eta ez, eta bueno, guia zerbait nahi dugu, eta guk ere bai. Beraz, nik uste gaia berak Mikelek azken azalpenetan esan zuen oporrak ez, festa ondoren, Santa Isabel ondoren hasiko zara, beraz ja, atarian dago, hilabete barru, gaur hilabete izango da. Zai omen zuen, plan berezi horren osaketa eta ondorengo narpenaren zai daudela, oraindik ez omen dago erabate zehatuta, amaituta, eta baina, bueno, demagun, beranduena jotare, hilabete eta erdi barru, baina eskabadorak horre egongo lirateke, berak zionez. Ez dakigun. Eta betzatzen dut, berplanteatu beharko dutela, ze Zumarrako udalak dauken zorrarekin, da udaletzen artean dauken zorra hundienetako bat, deialdi guztietan eta subentzio guztietan eta apartado guztietan, ja datoz ehuneko 20-ko berapenakin. Garbi, aldunditik datuzenak behintzat, eta ez dakit gobernu zentralatik, pentsatzen dut da, beste. Adierazi nahi dugu da, borondatea, gaia berriro ere aztertzea, eta egoerari, dagoen bizi dagoen egoera horri aurre egitea. Hori bitzateke. Bueno, en este punto del restaurante está claro, porque con eso hemos peleado desde el principio. O sea, vai. 180, no. 160, pues tampoco. O sea, quiero decir que, claro, ahí hemos peleado desde el principio, que no sea un restaurante para bodas. Ni cabo azpimarratu nahi nuke, ez daukago den nungo, asmorik, ezer zapuzteko. Eta festa giro hori, ba, festa giro horretan iraun dezala, eta jarrai dezala. Zapiarena erresa da, asko zerrezagoa da, kamisetarena baino. Merkeago. Eta errezagoa erabateko, esakari, zapitxo bat jaztea edo zein jazten du. Eta guztu ibili behar kainak, ze kamiseta? Bai, komplikatu. Kainak, hau bai, hau ez, komplikatu gara, baina zapiaren da, erreza da. Izan daiteke, nik alare itxarren daukat, ez degula ez zer beharrik izango txin batzateak, zehatuko do.